Egun on guztioi. 40 eguneko ibilbideari ekin genion joan zen asteazkenean. Hautzaren ezaugarriarekin. Goitik behera berritzeko aukera dugu aldi honetan. Jainkoaren hitzaren argitan eta eukaristia aberasturik egiten dugu aurrera. Igandea ospatzeak Kristoren heriotza eta piztuerari begira jartzen gaitu. Horretan gozatzen bai da gure fedea, gure gizatasuna. Misterio handi honek lagun diezaigula gure bizitzako basamortu eta lehorteetan fedearen argia aurkitzen. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu ahal izateko. Erroki jauna, Kristo erroki, Erroki jauna, Erroki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko algustiduna, egizu garizumako urteroko jarduerak eraman gaitzala Kristoren misterioa hobeki ezagutzera, eta berari dagokion eran bizitzera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta arrege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Deuteronomio. Moisés habló al pueblo diciendo: el sacerdote tomará de su mano la cesta con las primicias de todos los frutos y la pondrá ante el altar del Señor tu Dios. Entonces tomarás la palabra y dirás ante el Señor tu Dios: mi padre fue un arameo, errante, que bajó de Egipto y se estableció allí como emigrante, con pocas personas, pero allí se convirtió en un pueblo grande, fuerte y numeroso. Los egipcios nos maltrataron, nos oprimieron y nos impusieron una dura esclavitud. Entonces clamamos al Señor Dios de nuestros padres, y el Señor escuchó nuestros gritos.
miró nuestra indefensión, nuestra angustia y nuestra opresión. El Señor nos sacó de Egipto con mano fuerte y brazo extendido en medio de gran terror, con signos y prodigios. Y nos trajo a este lugar y nos dio esta tierra, una tierra que emana leche y miel. Por eso ahora traigo aquí las primicias de los frutos del suelo que tú, Señor, me has dado. Las pondrás ante el Señor tu Dios y te postrarás en presencia del Señor tu Dios. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Zauden erekin jauna, larri aldihan. Zauden erekin jauna, larri aldihan. Goikoaren aterpean bizi zaren horre, Altsuaren itzalpean ematen duzun horrek. Ezaiozu jaunari, zun ere babesleku eta gaztelu. Ene jainko, zugan dut konfiantza. Zaizu zoritxarrik gertatuko, ez da zure txolara izurririk urbilduko. Bere aingeruei agindu baitie, zubide guztietan zaintzeko. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, audio liburu santuak, hurbil duzu hitza, zeure ahoan eta zeure bihotzean. Hitz hori hain zuzen, guk hotz egiten dugun sinismenaren mezua da. Izan ere, zeure ahoz aitortzen baduzu, Jesus jauna dela, eta zeure bihotzean sinesten baduzu, jainkoak hilen artetik piztu zuela, salbatuko zara. Zeren bihotze sinesten duena, zuzentzat hartzen bai du jainkoak, eta ahoz aitortzen duena, salbatu egiten da. Liburu santuak dio, harengan sinesten duena, ez da lotsagarri gertatuko. Judu izan ala ez dago bereisketarik. Bat bera bai da guztien jauna, dei egiten dioten guztientzat eskuzabala. Izan ere, jaunaren izenari dei egiten diona salbatuko da. Jaunak esana. Jainkoaren autik ateratzen den, izguztitik baizik. Jesu Kristo,
Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. En aquel tiempo, Jesús, lleno del Espíritu Santo, volvió del Jordán y el Espíritu le fue llevando durante 40 días por el desierto, mientras era tentado por el diablo. En todos aquellos días estuvo sin comer y al final sintió hambre. Entonces el diablo le dijo: si eres hijo de Dios, di a esta piedra que se convierta en pan. Jesús le contestó: está escrito, no solo de pan vive el hombre. Después, llevándolo a lo alto, el diablo le mostró en un instante todos los reinos del mundo y le dijo: te daré el poder y la gloria de todo eso, porque a mí me ha sido dado y yo lo doy a quien quiero. Si tú te arrodillas delante de mí, todo será tuyo. Respondiendo Jesús le dijo: está escrito, al Señor tu Dios adorarás y a Él solo darás culto. Entonces lo llevó a Jerusalén y lo puso en el alero del templo y le dijo: si eres hijo de Dios, tírate de ahí abajo, porque está escrito, ha dado órdenes a sus ángeles acerca de ti, para que te cuiden, y también te sostendrán en sus manos para que tu pie no tropiece contra ninguna piedra. Respondiendo Jesús dijo: está escrito, no tentarás al Señor tu Dios. Acabada toda tentación, el demonio se marchó hasta otra ocasión. Fauna que sana. Garizumako lehengo igandean aurkitzen gara. Garizumako ibilbidea basamortuaren ibilbidearen antzekoa da. Basamortuan sartzen giranean ez ditugu geureak geurekin ematen. Ez ditugu eztare geure gauzak geure gainean ematen. Nahikoa dugu geure burua ematearekin basamortu batean. Jesus basamortuan aurkitzen da, 40 egunez jangabe egoten da, gozea sentitzen du eta tentazioa sentitzen du. Eta kristauak sinisten dugu tentazioa bizitzen degula eta gaitza ere bere indarra baduela. Baina gaitza askotan ez dauka gauza haundirik egin beharrik gu nahazteko, Eta gaurko evangelio honetan ikusi dezakegu. 3 tentaldi sentitzen ditu Jesusek. 3 tentalditan faktore komuna beti berdina da. Jangoikoaren semea zu balimazera, bihurtu itzazu harri hauek, 20. Jangoikoaren semea balimazera, hemen ikusten dezun herrialde guztiak, niri auspez edo adoratzen baliman nauzu, emango dizkizut. Botatzen balimazera, aingeruek hartuko dituzte, hartuko zaituzte. Beti tentazioa sujeto berdina dauka, gu geu, eta hor askotan nahaztu iten gea. Eta Jesus hori sentitzen du,
tentazio hori, askotan guk ere sentitzen deguna. Gu gera, gure bizitzako jaun da jabe, ez dut inor ber. Ni naiz zoriontasun puntu horreta iritsiko naizen pertsona bakarra, inorren laguntza ez dut behar. Eta horla beti, Eta hor nahaztu iten gera. Nik gehiago egin dut nire amagatik, beraz, erentzi parte handiagoa behar dut. Nik, eta nik. Galdu iten gera. Eta zein da proposamena? Ante esta tentación del diablo que siempre el dardo va a nosotros, directo, ¿cuál es la proposición o la salida a esto? Pues nos lo aclara la primera y la segunda lectura, en esta dinámica. La primera lectura nos habla de recordar todo lo que Dios ha hecho en nosotros, todo lo que hemos recibido de Dios. De la misma manera que el pueblo escogido es llevado por la mano de Dios, nosotros también, que somos hijos e hijas escogidos por Él, nos va llevando en nuestra vida. No somos nosotros nuestros dioses. Y la segunda acción ante ese reconocimiento de que Dios es mi Dios en mi vida, es decir, Señor, he visto que eres mi Dios, he visto que has actuado en mi vida, he visto que me has llevado en esta vida, por lo tanto te digo, como acto personal y voluntario, que quiero que formes parte de mi vida. Pero no quiero que formes parte de mi vida como algo más, sino como mi Dios. La segunda lectura dice, y esa fe te salvará. Sinismen horrek salbatuko zaitu. Pero el creer en el agua oxigenada no nos va a salvar. Lo que venimos a creer es en Dios que nos ama, que nos ofrece su misericordia, que nos acoge, y estamos llamados a vivir con Él, delante de su presencia. Y eso tiene una implicación muy grande en mi vida, de que tengo que vivir como hijo e hija de Dios. Pues hoy le pedimos al Señor que en este desierto que es la Cuaresma, en donde tenemos que dar pasos nosotros solos, olvidándonos de todo lo que es superfluo, encontremos en esa mismidad nuestra el mayor tesoro, que es el amor de Dios. Pues le pedimos eso al Señor. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santoaren egite sortu eta Maria Virginia gandi jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernotara jetxi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen.
Zenide maiteok, egiogun otoit zeruko aitari, gizaki guztientzat errukia eta bekatariontzat barkamena eskatuz. Karizomaldi honetan, jainkoak bere fededunei gaitzaren aurka egiteko, bere okerragatik zuzentzeko, eta onbidera itzultzeko behar duten indarra eman diezaien, egigun otoitz. Por la paz en el mundo, por el cese de la guerra, por todos los que sufren sus consecuencias y por la conversión de los que lo provocan. Roguemos al Señor. Ondasunez oparo bizi direnek, daukatena behar zuen onerako erabiltzen jakin dezaten, eta mundu honetako ondasunetan liluratuta bizi ez daitezen, egigun otoitz. Por todos nosotros, para que aprendamos a privarnos de algo en bien de los necesitados o de quienes tenemos al lado. Roguemos al Señor. Entzun jauna, munduko basamortutik dei egiten dizun zeure elizaren otoitza, zabaldugu gana zeure beso errukitsua, eta egizu, penitentziaren eta otoitzaren bidez, tentaldia garai dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna, opari honekin azten gera Pasko misterioa ospatzeko prestatzen. Egizu, geure jarrera izan dadila eskaintza honek eskatzen duenaren araberakoa. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin gora bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti ere korri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, 40 eguneko baraua ginez, hasiera eman baitzion garizumako geure barauari. Eta tentatzailearen maltzurkeriak baztertuz, bekaturako geure joera nola menperatu erakutsi zigun. Pasko misterioa bihozgarbiz ospa dezagun,
eta betiko paskora iritsi gaitezen. Horregatik, aingero eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo, nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan, jauna, mudu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, eta Fernando gure gotzaiarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izango gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegien harrian, eta gaur dazkagu, Martin Osa, Justa Azpeitia, Arantxa, Juana, María Jesús, Anton, Ángel, Guillerma, Aitor, Apaitza, Pedro, Delfina, Maripaz, Kili eta Ismael. Errugia izakizkidu garren, gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Gotoatzuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, Apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo gure semearen bitartez. Honen
bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Albatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakeagur egunotan zure errukiari izker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zurienaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Pakea zurekin. Munduko pekatuak etzen ezo, agoikoaren bidotza. Munduko pekatuak etzen ezo, Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak.
Egin dezagun otoitz. Hartu dugun Ogi Santu honek jauna, sinismena bizkortzen digu, itxaropena sendotzen eta maitasuna indartzen. Egizu ikas dezagula egiazkoa ogi bizia den Jesusen goze izaten, eta zeure ahotik ateratzen diren hitzetan bizia aurkitzen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oharrak. Datorren astezkenean 12, odolematia izango da betiko orduan eta betiko tokian. El próximo miércoles será la donación de sangre a la misma hora en el mismo local de siempre. Jauna zurekin. Eta bedenka zeitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu, igande hon bat izan dezazuela.